Kaixo, Aitor Bitron naiz, Historian eta Kultura Ondarean lizentziatua eta Donostiako Untzi Museoko hezkuntza arduraduna naiz. Ongi etorriak Untzi Museora. Untzi Museoaren lana, museo baten lana da, ez? Azkenean, gizarteratu gure kasu honetan itsasondareekin zerikusia edo erlazion zuzena duten edozein elementu, ez? Azkenean gure lanetako bat da askotan ikusten ez den lana. Ondare hori hartu jendeak doaitzetan emandakoa, baita ere toki desberdinetara jun eta aztertu, gero bildu, katalogatu eta gero zabalkunde lan bat egin. Ikerketa hori gaina bi zatitan banatzen da. Alde batetik pieza edo ondare hori lortu arteko lan hori, jakitean nun dagoen, nundik lortu dan, ze bide erabidean, eta gero pieza horren kontserbaziorako egin bardian azterketa desberdinak. Pieza horietako batzuk 16. mendekoak dira eta gaur egunera arte iristen dianak. Eta adibidez, altxorro horietatik bainu jantzi bat dago, 1920. hamarkadakoa, beste bat adibidez, gure arrantzaleek bere usadioak zirela eta hauntzaren adarra erabiltzen zuten askotan sabiroiaren ziztadaren mina nolabait kentzeko, edo batez ere kartografia lanen inguruan mapa desberdinak aurkitu ditzazkegu. 17, 18 eta 19. mendetik aurrerako mapak. Nabigaziorako erabili izan diren elementu desberdinak. Adibidez astrolabioak edo baita ere sextanteak. Kasu honetan 19. mendeko sextanteak nabigaziorako laguntzen zuten tresna horiek baitira. Irunen Gordailu izeneko biltegi baten beste nolako erabatzutako piezak ditugu. Buia bat, itsasoan erabilitako buia bat, pieza desberdinak baita ere, arpoiak, eta horiek azkenean Gipuzkoak eman duen ondarearen testigu bizia dira eta fisikoa. Gure altxorrez gain, Pasaiako gordailu baten benetako itsasontziak ditugu, berez hemen espazioagatik biltzeko tokirik ezagunak. Han bere baldintzak egokiak ditu, askok egurrez egin daudelako, eta egurraren mantenuak baldintza egokia behar ditu. Horrek zertarako balio dugu, batez ere orain dela 60 urtetako ondare hori babesteko eta berez gizarteratzeko ondare horren garrantzia gaur egun portuetan egurrezko itsasontziak edo ontzi tradizionalak gero eta gutxiago geratzen dira eta horrek balio gehigarri bat ematen dio ondareari. Gure aurren artean eta ikasleen artean tailer bat daukagu bereziki oso harrera ona duena. Balearen inguruan eta balearen harrapaketaren inguruan deritzogun tailer bat. Hementxe zer dago irakusgai nola harrapatu eta ze etekin ateatzen zituzten. Hementxe irakusgai ditugu osagai desberdinak. Hauetatik bat lumera izenekoa, balearen gantzetik egindako olioa da eta etxeak argitzeko erabiltzen zana. Beste kasuan, hementxe aurkitzen duguna, zera da espermazetia deiturikoa, eta hauek adibidez ezpainetakoak erabiltzen zen. Eta azkenik, balearen esteetatik ateatzen zen elementu bat, anbar grisa da, eta honek daukan berezgarritasuna alde batetik usain oso neutroa dula eta xaboiak eta lurrinak egiteko erabiltzen zana. Azkenen hiru osagaiek zerbait berezia dute, oso elementu koipetsuak direla. Eta honekin osagai desberdinak egin daitezkela. Baita ere, haragia erabiltzen zen, salmueran edo gatzunan erabilita saltzeko, eta bizarrak ere erabiltzen ziren, adibidez, aterkien barillak egiten. Nire atzekaldean sumarino bat utzi dut, eta hemen barruan proiekzio bat daukagu. Gure historia, museoaren historia kontatzen duna, baina bertan ere Euskaldunek itsasoarekin eduki duten erlazio zuzen ere erakusten duena. Marrazki gizunen bitartez, eta erakusten duena baleazaleak nolakoak ziren, kortxarioak nortzuk ziren, eta Ameriketarekin adibidez kakaoren komertzioan edo merkatal tratatu horietan zen nolako ibilbideak egiten zituzten.
Erakusketak azkenean gure museoaren hildo nagusiak dira. 2007tik museoaren planteamendu aldatu zen eta erakusketa iraunkor hori alde batetara utzi edo kendu eta denbora alde batetarako erakusketak antolatu zian. Orain arte 5 erakusketa desberdin egin dira, margoetatik hasita, piezak, maketak, kartelak ere erakusgai egoten diana eta honek azkenean Euskal kostaldearekin eta Gipuzkoako itsasertzarekin erlazionaturiko elementu desberdinak erakusgai ditu. Gure museotako piezetako bat eta oso garrantzitsua Buenaventura Petersek egindako marrazki hau da. Tinta pieza eginik dago eta Donostiako portu 17. mendean erakusten dugu. Alde batetik ikusi dezakegu portuaren sarreran zaintza dorre bat zegoela, itsasontzi desberdinak agertzen zaizkigula eta bereizgarri bezala agertu daiteke hemen atzekaldean bigarren plano baten Santa Maria Eliza Zaharra. Goikaldean alde batetik ikusi dezakegu motako gazteluaren proportzio oso handiak, ikusten dugu gotorlekuari zenolako garrantzi ematen dio, eta azkenean bi alboetan eta behekaldean ikusten dugu bizitza hori portu eta badia horretan nolako bizimodua zen.